Ni Raquel naiz, eta nire istorioa kontatuko dizuet. 2012ko ekainaren 10ean Barakaldon jaio nintzen. Txikitan, beltzarana, lotia eta potoloa nintzen. Lehenengo egunetan, titia jaten nuen eta txupeta ere asko gustatzen zitzaidan. Nire pisua 4 kilo eta 120 gramokoa zen. Eta nire altuera 51 zentimetrokoa zen. Lehenengo egunetan, titia hartzen nuen, denbora osoan, ingurua gertatzen zenari begira egoten nintzen. Txupetea ere asko gustatzen zitzaidan. Eta nire aitatxuet eta nire amatzuk trakaltu deitzen zidaten. Nire izena amatzu eta aitatxuk geratu zuten oso polita zelako. Eta egiten ezanean mediko izango naiz.